Kaixo neskak. Ez dizutik pasako. Ez. Zergaitik epaitu nire janzteko modua? Begira erara, ze ondo, 10 bat atera dut azterketan. Ziur irakasleak nota hobea jarri diola neska delako. Zergatik pentsatzen duten neska naizelako nota hobea dudala? Ni ez, mesedez, eta gaizkiten badut? Zergatik sentitzen dut hau? Baina, zergaitik ari dizkidate kentzen teknologiako ariketak latineko batzuk egiteko. Ezin dut aukeratu nik nahi dudan ikasgaia. Ai ama, bira zer gela. Mutil bati bere sentimenduak adierazten ari dizkio. Neska izateagatik ezin dut nire sentimenduak adierazi. Nork lagunduko dit maila mugitzen? Mikel, Unas, mesedez. Eta zergaitik ez gu. Emakumeok ez algara indartsuak. Nork lagunduko dit maila mugitzen, mesedez? Mikel, Unas, lagundu idatzen, mesedez. Inara eta egoa daukate ni baino ingak gehiago. Emakumeak ere indartsuak gara. Ze bikote polita egiten duten. Inork ez luke bere sentimenduak adierazteko beldurrik izan behar. Ikasgaiek ez dakate generorik, nahi duzuna ikasteko libre zara. Norbaitek zuzenduko duarik eta mesedez. Ez beldurrik izan arbelera ateratzeko, denok ditugu akatsak. Ei, egoa, zorionak, horrengoan aldea zu lagundu ikasten. Nere esfortzuagatik atera dut nota ona, ez emakumea izateagatik. Kaixo neskak. Kaixo. Ze kamiseta polita. Ai, eskerrik asko. Nahi dudan bezala jantziko naiz, niri gustatu bat zait, ez bestei. Gaur egun, oraindik ere generoaren araberako rol eta estereotipo asko daude gure gizartean. Askotan konturatu gabe esaten edo egiten ditugu. Baina garrantzitsua da konturatzea eta pixkanaka aldatzen hastea. Denen artean hartuko dugu benetako berdintasuna. Eguneroko jarrera txikiekin, errespetua, askatasuna eta aukera berdintasuna sustatuz. Berdintasuna egunero eraikitzen da.